Gaueko 12 izateko 6 minutu falta diren honetan, Muruak eta Gabirondok pronostikoak hautsi dituzte Senar eta Ugartemendiari 22 eta 20 irabazi ostean. Donostiako Atano 3. pilotalekuan jokatu da norgehiagoka, Binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaskako 5. jardunaldiko 3. eta azken norgehiagoka 3. norgehiagokari zegokiona, bihar amaituko baita jardunaldia, eta gogora ezagun aurreko astean batetik Senarrek eta Ugartemendiak porrot gogorra izan zutela Iruñeako Nafarroarena pilotalekuan, Salaberria eta Gaskueren aurka, eta aldiz azken zatian partidari buelta eman da Maiabian Muruak eta Gabirondok Peña eta Salaberri menderatu zituzten. Beraz, bi bikoteak egoera ezberdinean iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta hasieran batez ere Murua eta Gabirondo oso zuzen eta egoki hasi dira, Benetan lehen 5 tanto bikainak egin dituzte, Ugartemendia apur bat galtzaile ikusi dugu, estabile, konfiantza zalkizakoa, bai ematen eta ari da, baina zenbait pilota garbi ere galtzen badabil, eta batez ere hasieran Senar ikusi dugu, nahiko bigun, normalean defentsa handiko pilotaria da, Ataungo aurrelaria, baina gaur batez ere Muruak txokoan jartzen zizkion pilota horiek ezin altxaz ibili da, eta hor pilota edo tanto dezente galdu dituzte. Gerora baina pixkanaka atzean indarrak berdindu dira, partida hasieran Arkaitz Gabirondo gehiago izan da, kolpez Ugartemendia baino, eta hor, mine egin die, baina gerora 12 eta 10 iritsi dira lehen etenaldira aurretik Murua eta Gabirondo, eta hor jada partida oso parekatua zen, Senarrek ere gora egin du, Ugartemendiak gora egin duen bezala, abagune gehiago izan ditu aurrean, tanto gehiago amaitu ditu, baina batez ere Murua eta Gabirondo osatu duten bikotea benetan bikaina izan da, eta partida erdi parean edo apur bat sufritu badute ere, gerora askoz ere hobeto aritu dira, eta alde horretatik 12 eta 10eko horretatik aurrera ere partidak berdinduta jarraitu du, emozioa izan da, ez da partida ikusgarria izan, eta tanto ikusgarri asko ere ez dira izan, eta partida aurrera joan den enean, hala ere, nik esan nuke bi atzelariek beti gora egin dutela nabarmen, eta partidaren azken zatian batez ere maila bikaina erakutsi dutela. Gorka Ugartemendiak errebote bat jo du, Arkaitz Gabirondok beste bat, bi pilotari garaiak, indarsuak, ahal handikoak dira, eta ez da harritzeko hainbatean erreboteak ere jotzea, eta 18 eta 16 iritsi dira bigarren etenaldira, horre Muruak eta Gabirondo krisialdi txobat pasa dutela esan daiteke, azkenean ia partida osoan zeharre aurretik izan dira, naiz eta berdindu egon den, baina hor batean Senarrek tanto on batzuk egin ditu, Muruak pilota batzu galdu, baina partidari eutsi diote, azkenerako 21 eta 20 jarri dira aurretik, eta azkenerako Ander Muruak dejada bikaina egin du, eta ondorioz urdinei garaipena eman die. Honen bestez, Murua eta Gabirondo une honetan lidertza partekatzen dira, tanto aberats berberarekin, baina oraindik ere elkarren aurka jokatu ez dutenez, lider norden oraindik ez dakigu. Biak batera daude, tanto aberats berberarekin, Amiano eta Eskiroz eta Murua Gabirondo 4 punturekin, aldiz puntu bakarrarekin eta erreakzionatu beharrean dira Senar eta Ugartemendia azken partida hauetan ezin 22 iritsiz baita biltza. Beraz, ikusiko dugu aurrengo jardunaldietan zer gertatzen den, gogoratu Muruak eta Gabirondoko 22, Senarrek eta Ugartemendiako 20 Donostian.